prentsaurreko hau antolatu dugu Antxolako atezatek ipini zala urtebete dalako eta emaitzak jendiei azaltzeko. Antxolan 2011ko martxuan hasi ginen atezatekoa ipintzen, erabaizan 2010an mankomunidadian proiektu hori aurrera eramatia. Urtebete igaro da eta ikusten du gauza batzuk mejorau likela indikan, baina emaitzak oso onak izaten nahi dira eta bideratzen gabiltz hobekuntzak egiteko eta jarraipen batzorde bat dauku hori jarraitzeko. Hemendik eskerrik asko Antxolar danai eman nahi dizkot, oso emaitza ona lortu ditugulako eta merezidurako jarraitzia sistema honekin. Jose Marik datua. Atzaldeon, nahi dugu naiz laburpen bat iten Antxolako datuen inguruan, ez? Datuak azkenean esan bida guk emongo ditun datua dira 2011ko martxuan zazpixan hasi izan da 2012ko martxuan zazpi arte urtebete atezate. Gero konparaketak egitetunak izango dira 2010 urte osoankin konparauko. Gauzak ondo egiteak denoi sortzen diku nolabaiteko harrotasuna. Harrotasun sentipen horiek etorkizunean herritar denok sentitzea lortu behar dugu. Hori da gure erronka.